Frankismoko krimenak ikertzeari ateak zabaldu diote PSOEk eta Unidas Podemosek. Memoria Demokratikorako Espainiako legearen 30 zuzenketa adostu dituzte. Lege berrian zehaztu nahi dute frankismoko krimenek ez dutela preskribatzen. Horretarako 77ko amnistiaren legea ez da bertan behera uzten, baina aldatu edo berinterpretatu egiten da. Lege hori izan da oztopo nagusia frankismoko krimenek bidea egin dezaten auzibidetan. Neurriok jasoko lituzkeen legeak ordea bide luzea du aurretik. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroak 18 ditu gaur, osteguna da eta hauesek eta lerroburu gehiago gaurkoan. UPNeko parlamentari batek barkamena eskatu die Mikel Zabaltzaren eta German Rodriguezen familiei. Iñaki Iriarte UPNeko parlamentariaren esanetan, Navarra Suma koalizioak besteak beste gal edo batallon basko espainol talde terroristek egindako krimenak gaitzezten ditu. Eta barkamena eskatu die poliziaren indarkeriaren biktimei, tartean Mikel Zabaltzaren eta German Rodriguezen senidei. Foro Sozialeko ordezkariak Nafarroako parlamentuan izan ziren atzo, bakegintzaz eta bizikidetzaz hitz egiteko, eta batzorde horren baitan egin ditu adierazpenok Iñaki Iriarte parlamentariak. Guk noski, gal, batallon basko espainol, Josu Muguruzaren, erraten ari naiz azken 40 urtetan dena ongi egin dugula, ez. Autokritika egiten dugu, eta ulertzen dugu errateko, Zabaltza, Arregi, Rodríguez eta bertze bukatzera noa. Aiteko kasuetan, egenula jakin adierazten gure kariñoa euren familiakoei, eta ez da ere usten behar moduan euren eskubideri justizia jasotzeko. Eta ez zaigu kostatzen familia horiei barkaskatzea, okertu baginen. Loizune Amatriak Zabaltzaren bilobak aurrera pausotzat jo du Iriarteren adierazpena Euskadi Irratian, baina aitortu du mesfidantza puntu bat duela. Egia baldin bada, urrats garrantzitsua izanen dela hau, bada mesfidantza puntu bat ere badugulako. Azkenean 36 urte dira Guardia Zibilak Mikel hil zuela Intxaurrondon, eta urte hauetan guztietan sektore politiko honetatik ez dugu aitortzarik jaso, bigarren mailako biktimak izan gara, eta zentzu horretan aurrera pausu garrantzitsua da. Beste gai batzuei helduta, azaroaren 20rako larun baterako Euskal Herria Bilduk deitutako manifestazioarekin bat egitera deitu du Sortuk. Duela 37 urte hildako Santi Brouard eta duela 32 urte hildako Josu Muguruza Herri Batasuneko kideak izan zituen atzogogoan Arkaitz Rodriguez Sortuko idazkari nagusiak Bilboko plaza eliptikoan egindako adierazpen batzuetan. Etzi izango da bilketen urte hurrena. 37 eta 32 urte urren ez urren dira Espainiar gobernuaren soldatapeko mertzenarioek estatu terrorismoak Santi Brouard eta Josu Muguruza erail zituela. Erail zituzten herri honekiko eta herri honen herri eta langile sektoreekiko beren konpromisoagatik. Bada 37 eta 32 urte geroago dei egiten diogu herri honetako gizon emakume konprometituei datorren larun batean Bilboko kaleak jendez lepo bete ditzaten. Etako kidea ez zela izan ebatziarren zigortu egin dute Egoitz Urrutiko etxea. Parisko zigor auzitegiko epaileak ebatzi du ezin dela frogatu Egoitz Urrutiko etxea etako kidea izan ez dela. 2 urteko presondegi zigorra eman dio, hala ere, betetzeko beharrik gabe. Epailearen iritziz frogatuta gelditu da Urrutiko etxeak etarekiko sinpatia zuela eta garai hartan eta kideekin harremanetan izan zela. Elementu horiek aski izan zaizkio errudun jotzeko.
Eta koronavirusari dagokionean, udalentzako neurri berriak indarrean daude dagoeneko, eta COVID ziurtagiria indarrean izan daiteke datorren astetik aurrera Hego Euskal Herrian. Izan ere gaur bertan egin du eskaera Eusko Jaurlaritzak eta Txibiteren esekutiboak ere datozen egunetan auzitegiei eskaera berbera egingo die. Ziurtagiri honen eraginkortasunari buruzko iritzi bila joko dugu Izortze Santin zientzialariarengana. Eguerdion, Izortze? Kaixo, eguerdion. Esan bezala, COVID ziurtagiria ezarri nahi da baita ere Hego Euskal Herrian. Nola ikusten duzuzuk honen eraginkortasuna? Beno, nik uste dut COVID ziurtagiria erabilgarria izan daitekela egoera konkretu batzuetan, ez? Baina momentu honetan Euskal Herrian bizi dugun egoera kontutan izanik uste dut edukiko duen inpaktua pandemiaren bilakaeran oso txikia izango dela, ez? Azken finean hor mahai gainean 3 gauza aipatu nahiko nituzke. Lehenengoa da, fijatzen baldin bagara momentu honetan kutsatze gehienak umeetan ematen ari direla, ez? Eta umeek ez dute COVID ziurtagiririk edukiko, baina ez dute ere parte hartuko gaueko aisialdi horretan, ez? Beraz, horretan ez du inolako inpakturik edukiko. Bestalde, kontutan eduki behar dugu, momentu honetan populazio helduaren 80% baino gehiago ere txertatuta dagola, eta beraz, COVID ziurtagiria eskuragarri daukala, ez? Orduan hor, aldaketa askorik ez da egongo arlo horretan esan dezagun. Eta gero badago beste gauza bat, 3. gauza bat, niretzako garrantzitsuena izan daitekena, eta da, jakin badakigula txerto hauek ez direla esterilizanteak. Zer esan nahi du horrek? Gu txertatuta gaude, ez dugu COVID-19 larria garatuko, baina horrek ez du esan nahi ez dugunik virusa transmititzen, ez? Egia da, txertoek eragiten dutela transmisio hori gutxiagotzea, baina hola eta guztiz ere transmitetzeko gaitasuna daukagu, ez? Orduan, COVID ziurtagiria edukita ere, leku itxietan, gaizki adieraztatuetan baldin bagaude eta gainera musikoak entzen baldin badugu jan edo dateko, argi dago transmisiorako gunea badaukagula, ez? Eta orduan, niretzako garrantzitsua da, esatea, ez da txertoak edo, da txertoak eta txertoak bai, baina beste segurtasun neurriekin uztartuta nola bai. Beraz, hori egoera ikusita beste neurri horien beste maila ikusteko dago eta nabarmentzeko hori baita ere, ez? Izan ere orain duela gaur bertan adierazi dute 3. dosi hartuko dutela estaterako 60 urtetik gorakoek, baita ere osasun langileek, baina orain arteko neurriekin ere jarraitu beharko dena den. Esan bezala, kutsatzek goraka egiten ari dute eta ez dakit nola ikusten duzunzuke egoera, 2. olatu baten atarian ote gauden, horrela deitu alde diezaiokegun egoerari, ala nola aurreikusten dituzun hurrengo asteak? Beno, nik inoiz ez dut hitz egiten olatuei buruz, ez? Nik uste dut oso momentu gutxietan egon garela egoera lasai batean esateko bestela pandemia geldituta zegoenik, ez? Nik uste dut gorakada bat emango dela eta argi dago azkenengo egunetako joera ez dela positiboa, nik uste dut azkenengo gorakada hau ez dela izango aurrekotan ikusi dituguna bezala, ez? Azken finean lan aipatu dudan bezala, populazio helduaren 80% txertatuta egonik, azken finean COVID-19 larria garatzeko, ospitalean bukatzeko eta UCI-etan bukatzeko probabilidadea askoz txikiagoa delako, ez? Gorakada honek dauka ezaugarri argi bat, ez? Aurreko gorakadan batez ere gazteak izan ziren kutsatu egin zienak, eta kasu honetan batez ere umeak dira, ez? Umeak ez daude txertatuta eta birusa umeen artean transmititzen ari da eta umeetatik nagusietara pasetzen ari da nola baitez. Orduan, bai gorakada bat biziko dugula, argi eta garbi, joera hori adierazten du nola baitez, baina ez dut uste aurretik bizi izan dugun egoera berdinean egongo garen. Izortze Santin, eskerrik asko argibide hauek emateagatik, hurrengora arte. Bai, hurrengora arte, agur. Eta bien bitartean aurrera jarraitzen du txertaketa prozesuak, izan ere badago argi nortzuk izango diren edo nortzuk jasoko duten COVID-aren aurkako 3. dosi hori. 60 urtetik gorako pertsonei eta osasun langilei ematea proposatu du asteazken honetan Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuak. Proposamena osasun publikoko batzordearen eskuetara iritziko da orain eta erkidegoekin lan egingo dute kolektiboak immunizatzen jarraitzeko.
Eta atzotik indarrean dira, intzidentzia handiko udalerrietan, Eusko Jaurlaritzak COVID-19 edapena murrizteko asmoz hartutako neurri berriak. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, hainbat herrietako udalak hasi dira dagoeneko programatutako azoka, jai eta bestelako ospakizunak bertan bera uzten edo atzeratzen. Tolosako udala izan da horietako bat, eta aurrerantzean ere ikusi beharko da zein erabaki hartzen dituzten besteak beste Urretxu Zumarragan, Santa Lucia azokaren inguruan, Eibarren San Andres azokarekin, Durangoko Liburu azokarekin, edo Bilboko eta Donostiako San Tomas azokeekin. Bingen Zubiria Jaurlaritzako bozeramailea Durangoko azokari buruz. Ez momentu honetan behintzat bertan bera ustekoa. Uste dut egin behar dugun alegina dela elkarrekin pentsatzea, ze modutan egin dezakegun seguru izan da. Eta helburu bezala jartzea, igaz modu digitalean egintzen azoka, aurten digitalean ere egingo da, baina pentsatu beharko genuke ze baldintza bete beharko lirateken presentziala edo aurrez aurreko azoka hori ere egin ahal izan dadin. Beraz, abenduaren 3 hastekoa den Durangoko azokaren inguruko xehetazunei buruzko informazioa emango dute antolatzaileek datorren astelenean. Eta koronavirusaren testu inguruan ere hitz egin behar dugu, doluaren gainean, heriotza baten aurrean dugun erreakzioa zain zuzen eta batez ere umeen kasua ardatz hartuta. Irakasleak doluan eta heriotzaren pedagogian formatzeko sinadura bilketa abiatu du Naroa Martinez, irakasle eta psikopedagogoak, eta pantaiaren beste aldean dugu, eguerdion? Eguerdion, bai. Zertan datza zehazki heriotzaren eta doluaren pedagogiak? Bueno, bi alderdi ditu, ez? Alde batetik heriotzaren pedagogia izango litzateke, heriotza bat bertan agertu aurretik heriotzaren berri jakitea, ez? Bizitzaren parte bat bezala, eta horren berri izatea aurrek eta helduok, ezta? Eta doluaren pedagogia izango litzateke heriotza edo bestelako galera bat, izan daiteke osasun galera ere, gaur egun bizi duguna, askatasun galera. Horrek dolu prozesu bat dakar eta dolua ezagutzea, ahalik eta era naturalenean eta osasuntsuenean aurre egiteko. Izan ere, aipatu duzu, ez, honek garrantzi berezi hartzen duela, batez ere umeen kasuan, ezta, dolu hori ezagutzeko, jakiteko nolabait kudeatzen, ez? Nola aurre egin, ez? Horietarako tresnak badituzte umeek gaur egun? Aurrek guk baino askoz naturalizatuago daukate bai heriotza eta baita dolua ere, ez? Orduan, lortu beharko litzatekena nire ustetan da naturaltasun hori ez galtzen, ez? Azken batean helduok egin behar dugu gaur egun lan hori, baino dituzten tresnak beraientzat erreferentziazkoak diren helduek dituztenak dira, ez? Horregatik nire proposamenean ere helduon formakuntza dago, ezta? Guk naturalizatzen baldin badugu eta naturaltasun hori mantentzen baldin badiegu aurrei, erramintak izango dituztelako. Sinadura bilketa hasi duzu horretarako, esan bezala, hezkuntzan jarri duzu fokua, hain zuzen irakaskuntzaren arloan, ez irakasleentzat, gai honetan formakuntza emateko eta baita ere kurrikulumean txertatzeko gai honen inguruko informazioa. Baloratzen ez, ze aukera egon daitezken, naturaltasun hori ahalik eta gizarte zabalenera edatzeko eta irakasle izan da, ezta? Argi dago nonbaitetik hasi behar dela eta uste dut gaur egun hezkuntza unibertsala izan da, esaten izun bezala zailtasuna helduok izaten dugu, orduan helduoi formakuntza hori ematea, ze gaur egun nola ez daukagun eta ez daukagun gure bide pertsonala eginda kostatu egiten zaigu eta zoritxarrez gelditzen da aur talde bakoitzak ze profesional daukan, ze irakasle daukan ondoan heriotzaren berri eta doluan laguntzeko edo ez. Orduan hori horrela izan ez dadin eta zoriaren baitan geldi ez dadin, dokumentu ofizialetan jasotzea, helduok, hezkuntzako profesionalok jasotzea, heziketa hori edo berrezagutza hori, tabu hori gainditzen joatea, aurren aldetik, aipatzen izuna naturaltasun hori mantentzeko,
eta uste dut aurren eta eskolaren bitartez ikas komunitatea busti daitekela eta gizarte osora zabaldu daitekela, ez? Hori izango litzatekeia ideala. Mezu horrekin gedituko gara, Aroa Martinez, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei. Eta ekonomia alorrean Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk ikuspegi desberdinak dituzte oraindik ere aurrekontuen gainean. Lehendabiziko bileran Euskal Herria Bilduk helarazitako proposamenari erantzuna eman dio Pedro Azpiazu, Ogasun Sailburuak. Koalizioak dokumentua aztertuko du, baina Maialen Iriartek aurreratu du gaur-gaurkoz ez duela negoziaketa bat abiatzeko aukerarik ikusten. Mahai gainean jarri dituzten proposamen politikoak baztertu egin dituztelako. Azpiazuk berriz kontrakoa esan du eta ziurtatu du Jaurlaritza 6 proposamen politiko horietatik 4 onartzeko prest agertu dela. Eta erantzi du Euskal Herria Bilduk Nafarroako gobernuarekin egin zuen akordioan aipatzen diren termino berdinak erabili dituela. Gobernuak alternatiba bideragarri eta errealista bat eskaini dio EH Bilduri 2022ko Euskadiko aurrekontuari babesa emateko, honek egindako proposamenaren gainean. Halaber, 6 neurri politikoetatik 4 proposamenak egin ditugu. Horietatik 2 Nafarroako aurrekontu akordioaren ildo beretik. Gure ustez, planteamendu horrek barne hartzen ditu koalizioaren babesa lortu ahal izateko oinarriak. Kontraproposamen hori ez dago gertu guk egindako proposamenetik eta batez ere ez dago gertu negoziazio ibilbide bati hasiera emateko gure ustez garrantzitsuak diren hainbat akordio politiko kanpora geratu direlako. Edozein kasutan, gobernuak eskura eman digun proposamen hori aztertzekotan geratu gera eta aztertu ondoren erantzun bat ematekotan. Eta amiantoaren biktimei kalte ordainak emateko 25 milioiko funtsa onartu du Euskal Herria Bilduk Moncloarekin. Estatuko aurrekontu orokorren proiektuaren negoziazioaren baitan, Euskal Herria Bilduk PSOEren eta Unidas Podemosen konpromisoa lortu du. Amiantoaren biktimei kalte ordainak emateko funtsa 25 milioi euros hornitzeko. Zuzenketa ostegun honetako bozketan onartuko dute eta koalizio abertzaleak adierazi duenez, erakundeek hainbat hamarkadetan ahaztuta izan duen kolektibo baten aldarrikapen historiko bati erantzungo zaio horrela. Gaiz beste egingo dugu eta feministaldiaren 16. edizioaren gainean ere hitz egingo dugu jarraian. Donostiako Tabakaleran ospatzen ari da eta azaroaren 20 arte, larunbatera arte luzatuko da. Laura Muelas, feministaldeko kidea dugu pantaiaren beste aldean, eguerdion. Eguerdion, gaixo. Sismika lelopean ospatzen ari zarete 16. edizio hau, esan naiz beteriko leloa da. Bai, sismika da aurtengo leloa eta gauza asko ezain genuen horrekin, pasaden feministaldia eta gero aurtengo markoa pentsatzen hasi ginenean, argi ikusi genuen gauzak mugitzen konfinamenduaren ondoren, eta orduan mugimenduaren ideia horrekin, hasi ginen ideia zaparradarekin, eta sismika gertu zen, urtero bezala hainbat gauza batzen dira, ez? Eta sismikak hitz egiten du, alde batetik hitz egiten du lurraren mugimenduaz, nola lurra astintzen den, edo astintzen dituen gauza asko, aukera ematen digu ere lurraldeaz hitz egiteko, joan etorriaz eta joan etorri desberdinez, migrazio prozesuak, horrek dakarren guztia, esplotazioa, indarkeria, baina baita erresistentziak ere, eta hori oso argi euki guazeratik hitz egila. Edo alderantziz aisialdia edo turismoarengatik egiten diren mugimenduak eta lurralde batzutan eragiten duen guztia, ez? Eta sismikak ere aukera ematen digu txoke edo talka ideiaren inguruan hitz egiteko, baina ez bakarrik talka konfrontazioen aldetik, baizik eta batez ere talka horietan sortzen eta lantzen diren aliantza edo nola suertatzen diren aliantza. Eta azkenik nik uste dut ere
gauza asko asistentzen ditu, eta bueno, hori lugarekin. Eta horretarako gaurkoan ere egitarau zabala prestatu duzu, esan bezala larun baten arte luzatuko den egitarau hori. Laura, hemen utziko dugu konexioa, izan ere ez da ondo entzuten, baina eskerrik asko beste behin gurean izateagatik eta ondo izan, 16. feministaldiaren edizio hau. Bale, eskerrik asko. Eta ostegunero legez, hitzordua duzu, Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8 eta 10 eta baita ere, beti bezala gaueko 10 musika zuzenean saioarekin. Koldo Otamendi, aurkezlea, eguerdion? Eguerdion. Zer dakar gaurko saioak? Bueno, gaur ere, ritmo dantzagarrietan etorriko da musika zuzenean telebista saioa. Kilimak taldearekin egin dut hitzordua, Hernaniko bere lokalean. Eta hauek Euskal Herrian egindako euskarazko rumbak ekartzen dituzte. Eta zer gehiago aurreratu dezakezu talde honi buruz? Bueno, esan bezala, Euskal Herriko musika panorama anitza eta koloretsua da. Askotaliko doinuak entzun daitezke gurean, horietako asko eta asko euskaraz eginda, eta kasu honetan, Kilimak proposatzen dituenak dira rumba giroak. Normalki, Bartzelonan, Katalunia aldean ezaguna dira, rumba katalana eta olakoak, eta hauek egin dutena da Euskal Herrira ekarri, bertako nortasuna eman, eta Euskal Herriko rumba izenpean atera dute disko batean. Hori zera, gainera lan berria aurkezten ari dira aurten. Hori da, taldea 2016 urte inguruan elkartzen da, aguz abeslariak abiatzen dio egitasmoa, bakarrik gitarra espainolarekin jotzen, eta pixkanaka taldea eretzen goaten da, lehenengo sartzen dira bajua, bateria, perkusioa, trompetak eta koristak, eta gaur egun 6 lagunez osaturiko taldea da Kilimak, eta esan bezala eskuartean dute bere lehen emaitza, Gabi sketxeren babesean kaleratu dutena, eta esan bezala Euskal Herriko rumba izena du, izen zuzenean entzuten da, ez zuzenean ikusten da taldeak proposatu nahi duena, Euskal Herrian egindako rumba eta Euskal Herrian egindako rumba euskeraz. Rumba euskaraz, dantzagarria, kontzertuan ikusgarria izango dena baita ere, eta ikusgarria, noski gaurko musika zuzenean saioan. Koldo Otamendi, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kirol alorrean emakumezko futbolariek beraien egoera salatu dute. Iker Aginaga lankideak emango ditu horien gaineko xehetasunak, tarte bat eta jarraian izango gara bueltan. Gaurkoan Nora Abete Bilboko udaleko hiri berroneratze zinegotzia elkarrizketatzeko. Orain arte. Espainiako emakume futbolariek euren jardunaren profesionalizazioan dagoen blokeo egoera salatu dute. AFE futbolarien sindikatuaren egoitzan egin zuten bilera, eta ostean prentsaurrekoa eskaini zuten egoeraren berri emateko. Eta ez dute baztertu jokalariak grebara deitzea aurrera pausorik egon ezean. Gatazka luzearen ondoren, lan hitzarmena adostea lortu zuten futbolariek iragan urtean eta ekainean Espainiako Kirol Kontseilu Nagusiak ligaren profesionalizazioa onartu zuen. Pausu hori, profesionalizazio prozesuaren abiapuntu gisa ulertu zen, baina hilabeteak dira hori lortu zenetik eta jokalariek bidea blokeatuta dagoela salatu dute. Que a nadie le gusta llegar a eso de lo que hablamos, que es la huelga, ¿no? Pero obviamente si seguimos con este bloqueo, pues creo que sería la única manera de poder volvernos a manifestar de otra manera para decir, oye, basta ya. Zenbait gai daude eztabaidan eta telebista eskubideena da gaur-gaurkoz traba nagusia. Gai horretan alde guztien artean dagoen akordio eza dela eta partida gutxi batzuk baino ez dituzte ematen telebistaren edo YouTubeko kanalen bidez. Horrek, liga profesionala izaten lagunduko luke. Lan hitzarmenean jasotzen diren eskubideak indartuz eta oihartzun handiagoa emanez ligari berari. Borroka egiteaz nekatuta daudela azaldu dute agerraldian. Ligako azken jardunaldian 30 segundoko geldialdia egin zuten jokalariek partida guztien hasieran, eta hurrengo pausua greba egitea litzatekeela nabarmendu dute, naiz eta horretarako eperik ez duten zehaztu.
Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean 19 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte. Eta egunero legez, elkarrizketari tarte irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Nora Abete Bilboko udaleko hiri berroneratze zinegotzia. Eguerdion, ongi etorria Maika Telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Lehenik eta behin 2022ko aurrekontuei buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere hain zuzen hiri berroneratzearen aurrekontua aurreko urtekoa, baina 7% handiagoa izango da. Zertara bideratuko da hain zuzen? Bueno, egia da gure aurrekontua altuagoa izango da datorren urterako eta programa berri bat martxan jarriko dugu. Helburua izango da Bilboko auzo guztietan, eta hau berria da baita ere, diru laguntza batzuk eskainiko ditugu efizientzia hobetzeko. Gure eraikinen efizientzia edo etxe bizitzena, ez? Izan daiteke eraikinak isolatzeko edota eguzki plakak jartzeko, baina helburua da gure etxe bizitzak efizienteagoak izateko, energia gutxiago kontsumitzeko eta CO2 emisioak murrizteko. Eta hau izango da berritasuna. Gero jarraituko dugu gure ohiko programekin, gure eremuetan, dakizuenez, Zurbiza da birgaitze lanak sustatzen dituen udal erakundea, eta eremu ezberdinetan lan egiten dugu. Alde Zaharrean, Bilbo Zaharrean, Iralan, Zazpilandan, Olabeagan, eta han sustatzen dugu birgaitze lanak. Ez bakarrik teknikoki edo diru laguntzen bidez, baizik eta laguntza soziala edo akonpainamendu hau egiten auzokideekin, ez? Eta gure helburu nagusia da kohesio soziala sustatzeko. Beraz, esango nuke datorren urterako apustu bat egingo dugula gure etxe bizitzen egoera hobetzeko. Bilboko udalak gainera beste apustu bat ere egin du, hain zuzen etxe bizitza hutsei kanon bat jarri nahi die. Etxe bizitza hutsak nolabait alokairuen merkatura bideratzeko. Zertan datza zehazki? Sozialistok egin genuen lege bat, etxe bizitza legea, eta horren ondorioz dekretu bat martxan jarri dugu, eta orain udalak egin behar dutena da dekretu hau bete, ez? Eta zertan datzan, etxe bizitzak hutsak dagoenak, 2 urte baino gehiago hutsik egon daudenak, zerrenda bat osatzen dute, eta helburua da merkatura ateratzea edo mobilizatzea, ez? Denok dakigu etxe bizitza arazo bat izan daitekela, pertsona askorentzat, eta helburua da guztiz hau mobilizatzea eta jendeari eskaintzea. Orduan, kanon bat jarriko da, pertsonak alokairua edo merkatura atera ez dute nahi, jarriko dugu kanon hau, zerga modukoa, ez? Baina helburua lehenengo pausuan izango da pedagogia egitea. Azkenean, haiek ulertu behar dute zertan datzan dekretua eta zein aukerak dituzten haien etxe bizitzak alokatzeko edo merkatuan jartzeko. Eta hau izango da helburua. Ikerketa bat abiatu duzue, 2000 etxe bizitza inguru, baino gehiago mugitu daitezke merkatura, ez? Lehen aldia da horrelako ere diagnosi bat egiten dena. Bai, diagnostiko bat egin dugu Bilbon, zein den egoera jakiteko. Eta aipatu duzun moduan, 2100 bat etxe bizitza hutsik egon dira 2 urtez, eta posible litzateke zerrenda honetan sartzea eta kanon jartzea. Orduan, saiatuko gara merkatura atera, eta aipatu duzunaren diagnostikoan, oso datu deigarria atera genuen, eta izan zen, Bilbon 10.000 pertsona daude 18 eta 54 urteen artean, lan egiten dutenak, beraz, soldata bat dutenak, eta ezin dira emantzipatu, ez? Orduan arazo bat da, eta horren alde
edo saiatzen gara, hori, konponbide bat bilatzen, eta hau izan daiteke programaren bat, ez? Datuek erakusten dutenez, ez, gazteen baitan edo gaztek kezkatzen du gehien bat egoera honek, eta esan dezala, hau izan daiteke irtenbidetako bat, baina bestelako lan lerroak ere dituzue udaletxean, emantzipazioa bultzatzeko? Bai, esango nuke programa ezberdinak dagoela. Bata izango litzateke gaztelagun programa. Diru laguntzak ematen dira gazteak etxeak alokatzeko. Eta, ondo funtzionatzen du, eta, aukera bat da, haiei errazteko, ez, prozesua. Eta beste bat izango litzateke arraigo programa deitzen duguna, eta da gure gazteok haien auzoak geratzeko. Otzarkoagakoa bazara, han eskaintzen ditugu etxe bizitza batzuk han geratzeko eta Otzarkoan han geratzeko, beraz, arraigo sendotzeko, ez? Bertan geratzeko eta ez bilatzeko etxe bizitza bat bere eremutik nolabait esateko kanpo, ez? Hirigintzaz ari garela baita ere, hirigintza eredua aipatu behar dugu, pandemiak azaleratu du, ez? Hiriak bestera batera antolatzeko behar hori egon badagoela, zaintza erdigunean jartzeko, besteak beste, Bilbok ere horren beharra ikusten du? Nik uste dut pandemiak oso argi utzi digu pertsonok gure hiriko eremuak berreskuratu nahi ditugula, ez? Eta etxealdian eta pandemian geundenean, programa berri batzuk martxan jarri genuen, eta oso ondo atera zirenez, jarraitzen dira. Eta hau da, adibidez, igandero, bai areatza, bai kale nagusia, oinezkoentzat dira. Orduan, nik uste dut, gero eta leku gehiago ditugu pertsonentzako, eta hau, nire ustez da pandemiaren ondorio positibo bat, ez? Izan ere, zein hausnarketa egingo zenuke honen gainean? Zein eratara izlatzen da hirigintza eredua gure bizimoduan, gure osasunean? Nire ustez oso harreman estua dagoela. Argi ikusten dugu, berreneratze sailean adibidez, gure nola antolatzen ditugun gure etxe bizitzak edo gure auzoak, hala izango da gure bizimodua, ez? Gure etxe bizitza isolatuta ez badago, ezetasun asko badaukagu, ziurazki edo aukera gehiago izango ditugu osasun arazoak izateko, ez? Edo mugikortasuna eta osasunaren arteko harremana oso argi dago. Aukeratzen badugu mugitzeko era osasuntsua, adibidez, ibili kotxe hartu beharrean, ziurazki osasun hobea izango dugu, ez? Orduan, azkenean, hau da Bilbon nahi duguna, gure biztanleak gehiago bizitzea eta hobeto bizitzea. Eta, horretan gabiltza. Ildo honetan ere asko hitz egiten ari da eskola ingurunei buruz, ezta? Ez dakite, harreman hobea izateko ingurumenarekin umeek, gune berde gehiago sustatzea, ezin eratara ari zarete lantzen ildo hau? Argi daukagu, hiri batean, umeentzako oztopoak edo arriskuak badaudela, ez? Orduan, saiatu behar dugu, hauek kentzen edo behintzat errazten umeak kaleetan jolasteko edo oinez joatea eskolara, ez? Orduan, ja daramagu urte batzuk hau lantzen, eskolarako bideak errazten edo lasaitzen, baina aurten egin dugu beste programa bat. Eta izan da, Kontxa, Indautxu eta Cervantes eskolaren inguruan kotxeak kendu eta lehentasuna umeei eta pertsonei eman, ez? Orduan, dira, gune oso atseginak, haiek, ondo mugitzeko, arazorik gabe, eta, uste dut, emaitzak onak izango dira, ez? Erronka handia dago gai honetan batez ere hirigune handietan Bilbo bezalakoetan, ezta? Atxuriko eskolak baita ere kezka agertu du honen inguruan, bide berdinetik jarraituko du? Egia da, Atxuriko eskolaren kasuan ezberdina da, autobus asko pasatzen dira hortik, kotxeak, eta orduan
kezkatzen gaituen gaia da, ezagutzen dugu arazoa, eta gurasoekin ja egon gara behin baino gehiagotan, eta udaleko sailen artean saiatzen ari gara konponbide bat bilatzen, dakizuenez, ez da bakarrik mugikortasuna, baizik eta segurtasuna, eta denon artean bilatu behar dugu konponbidea. Espazioaren erabileraren gainean ari garena, baita ere, kezka sortu du ez da Bilbon batez ere terrazten hauzia, pandemiaren luzapenerako izan duten luzamendu hori terraztek. Zen puntutan dira, noiz arte izango da luzapena? Bueno, ez da gai erraza, eta nik esango nuke oreka bilatu behar dela. Bai deskantzu, bai aisialdia, bai ekonomiaren artean, ez? Orduan, konponbide honetan, saiatzen ari gara topatzen, eta saia izango da denok pozik egotea. Bakoitzak badauka interes ezberdinak, baina saiatuko gara, konponbide ona bilatzen. Lehen aipatu duzu, kale batzuk UNESCO-entzat jartzen ari zaretela, baita ere mugikortasun eta iraunkortasun sailak aurreratu du datorren urtean, kale nagusia UNESCO-entzat soilik izango dela, honek ez du bakarrik lotura hiri ereduarekin, baita ere klima aldaketarekin, ez? Bai, noski, hirietatik zerbait egin behar dugu, aldaketa klimatikoarekin konpromisoa hartu, eta hau nire ustez izango da bat oso argi. Lehentasuna pertsonei eman behar diegu, ez kotxei, eta kasu honetan datorren urterako kale nagusia oinezkoentzat eta garraio publikoentzat ere izango da bakarrik. Eta zen beste erronka dituzue udaletzean gai honen gainean? Nik uste dut mugikortasunarekin lotuta dauden gaiak dira, eta adibidez autobusak elektrikoak izango dira, saiatuko gara gero eta bizikleta gehiago izaten eta ez hainbeste auto, eta gero oso lotuta dago gai ezberdinekin, berroneratze sailekin, aipatu dudan moduan, saiatuko gara efizientzia hobetzen, hori, kutsadura murrizteko azken finean, ez? Beraz, hirigintza eredua eta baita ere gure ohiturak aldatzen joan beharko gara datozen urteetan zehar. Mugikortasunarekin jarraituta, besteak beste duela gutxi abian jarri duzue baita ere Bilbo 30 ekimena, ez? 30 kilometro orduko ibilbide hori sustatzeko, zeintzuk dira orain arteko ondorioak? Orain urte bete daramagu neurri honekin, eta ez dakit gogoratzen zaren, baina hasieran batzuk izarri zituzten ondorio oso latzak, ez? Autobusak beti berandu ailegatuko zirela, autoilarak egongo zirela, edota autoak gehiago hondatuko zirela. Eta hau ez da gertatu, guztiz aldrebez, ez? Esango nuke, orain bizikleta gehiago ditugu, kotxe gutxiago, istripuak, zarata, kutsadura murriztu egin direla, eta pertsonentzako leku gehiago ditugula. Orduan, esango nuke oso ondo doala. Baina, egia da, azken hilabeteetan, pixka bat erlasatzen ari gara, eta abiadurak gora egin du pixka bat. Ez dela betetzen, hasi nahi duzu? Gune batzuetan nabaritzen dugu ez dela betetzen, ez. Eta horren arira, radar pedagogikoak instalatzen hasiko zarete. Zertan datza ekimen hau? Izango da gogorarazteko neurri bat, edo ohartarazteko, ez? Bilbon neurri batzuk ditugu, eta bata da, hori, 30 kilometro orduko gidatu behar dela, ez? Orduan, hirian zehar kokatuko ditugu radar batzuk, 30 bat, eta informazio emateko izango dira. Guk jakingo dugu zein abiadurara joaten garen, eta izango da informatzaile moduan, ez? Baina gero, guri informazio importantea emango digu. Jakingo dugu non betetzen den eta non ez. Eta betetzen ez diren gunetan, zerbait gehiago aplikatuko dugu, ez? Bigarren pausuan, beste radar mota jarriko da gune hauetan, eta ja izango da neurria
betetzeko eta isunak jarriko dira beharrezkoa bada. Lehen da bizi beraz, diagnosi bat egin nahi duzue. Bai, eta izango da, kanpaina pedagogikoa, ez? Ikusiko da, lortzen den helburua eta baita ere, honekin lotuta, mugikortasunarekin lotuta, klimaldaketarekin lotuta, 2030 urterako Bilbok izan beharko du, nola da, emisio basuko zona bat. Zein izango da, ez dakit aurreikuspenik izango duzuen dagoeneko? Bai, hau izango da Bilbon, baina baita beste hiri batzuetan ere. Espainiako hirietan jarriko da martxan datorren urterako edo datozen urterako eta emisio basuko zona bat da oso gune mugatua eta baldintzak edo mugatuta egongo da ere zein ibilgailuak sar daiteken, zein baldintzatan, zenbat aldiz eta hau aztertzen ari gara nola izango den Bilbon, baina ja badakigu erdigunean kokatuta egongo dela. Beraz, izan daiteke kotxerik gabeko zonalde bat? Edo ibilgailu kutsatzen ez duten ibilgailuak sartzeko adibidez. Neurri gehiago klimaldaketaren helburu horiek lortzeko eta ildo honetatik ere kotxeen erabilera murrizteko eta erabilerarekin lotuta Saninazio auzoan ordainpeko aparkalekua mugatzeko edo jartzeko autua egin da. Ez dakite nolakoa izango den datorren urtetik aurrerakoa? Ez da bakarrik San Ignazioan izango, baizik eta San Ignazio, Ibarreko Landa eta Abusu Lapeñan. Eta, ota edo tao eremua luzatuko da, auzo hauetara, auzokideek eskatuta. Haiek etorri ziren udalera, hau eskatzera, eta guk egoera aztertu ondoren, erabaki dugu luzatzea, ez? Ikerketa bat egin dugu, egoera zen jakiteko, eta konturatu ginen, adibidez, Lapeñan, 10 kotxetik 6 ez ziren auzokoak. Edo adibidez, San Ignazioan, egunean zehar oso zaila da aparkaleku bat topatzea, eta gero gauean libre daude, ez? Orduan, horrek esan nahi du, kanpotik etorritako kotxeak direla. Orduan, martxan jarriko dugu datorren lehenengo 3 hilabetean, eta beste auzoak hala eskatzen badute, eta aztertu ondoren ikusten dugu onuragarria izango dela, jarriko dugu martxan. Eta auzokidentzat ere izango da ordainpekoa? Bai, haiek tasa ordaindu behar da urtero, baina beste lekuetan bezala, ez? Eta azkenean horrela jende gutxiago etorriko da beste auzoetatik eta suposatzen dugu leku gehiago izango dutela auzokideek. Gaiz aldatuta, Derioko hilerrian dolu perinatal gune bat ireki berri da, azaroaren batean inauguratu zena. Zertan datza eta zein da honen garrantzia? Nik esango nuke dolu perinatala oso gai tabu dela, ez da horretaz hitz egiten. Eta konturatu ginen, familia askok egoera hau bizi behar zuten, seme-alabaren bat galtzen zuten, eta guk egin nahi duguna da isiltasuna apurtu eta oroitzapen eremu bat eskaini familia hauei. Bilbon izango da Euskadin lehenengo hilerria eremu hau daukana, eta uste dugu garrantzia handia dauka familia hauei, ez dira gutxi, eta gure ustez oso gai importantea da, landu behar da, eta gure laguntza hau izango da. Zer nolako harrera izan du? Honen berri izan duzue edo duela gutxi ireki da espazioa? Ireki da duela gutxi, baina ezagutzen dugu eta harreman izaten dugu dolu perinatalaren erakundeekin eta oso pozik daude, oso aurrera pasu handia da haientzat. Gaiz beste ere egin behar dugu eta noski koronavirusaren inguruan ere hitz egin beharko dugu. Zein puntutan da oraintxe bertan Bilbo hiriburua? Egoera ez da ona, dakizuenez datuak han daude, datozen
asteak oso garrantzitsuak izango dira, egoera zein den jakiteko, baina gure ustez momentuz bakoitzak arduraz jokatu behar du eta neurriak ondo bete, eta guk beti egingo dugu Eusko Jaurlaritzak beteko ditugu haien beharrak eta haien neurriak, ez? Orduan, ikusiko dugu nola dagoen, baina egia da, egoera ez dela ona. Hala ere, ez dakit aurreikuspenik egin daitekeen datozen jaiegunei begira, San Tomas, Gabonak nola ikusten dituzue? Alkateak esan duen moduan, hausnarketa egiteko momentua dela, eta ez erabakiak hartzeko, baina ikusi behar ditugu zein den eboluzioak eta datuak nola doaz. Nora Abete, Bilboko Udaleko hiri berroneratze zinegotzea, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat, eta jarraian bueltan izango gara solasaldiari bide emateko gaurkoan Amaia Ozerin eta Ibon Meñikarekin. Orain arte. Energia burujabetzaren afera eta planetaren berotzak ekarri dituen kontzientzia ekologista eta deskarbonizazioaren erronka egun pilpilean dauden gaiak dira. Bada Udalbiltzak udal proiektu energetiko komunitario eta burujabeak izeneko mintegi antolatu da asteburuan Euskal Herrian energia komunitateak sortzeko gakoak eta erronkak ezagutzeko xedearekin. Bertan parte hartu dute udaletako ordezkari politiko, teknikari eta interesdun norbanakoek. Javi Asurmendi Udalbiltzako lehendakariak adierazi zuen energia jendarentzat ezinbesteko zerbitzua den heinean, herritarren erabakimena eta energia baliabideen demokratizazioa ezinbestekoa dela arlo energetikoan. Eta aurretik beste arlo batzuetan ikusi den bezala eskala lokala estrategikoa dela energiaren arloan ere, eraldaketa hori eragiteko. Bestalde Pili Legarra Udalbiltzako lehendakari ordeak adierazi digu energiari lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsua dutela. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurokoa zan, Udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du arrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oroar interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Testuinguru honetan Xabier Zubialde ingeniari eta energia berriztagarrietan adituak nabarmendu ditu burujabetza energetikoaren bidean hartu beharreko urratsak. Hartu beharko genuken lehen pauso oso garrantzitsua izango zen energiaren aurrezpena. Gutxitan hitz egiten da horretaz, baina da garrantzitsuena, menpekotasun gutxiago izateko. Bigarrenik esango nuke garrantzitsua dela energia eraginkortasuna eta hirugarrenik berriztagarriak. Bien bitartean Aitor Urrestia Etxeuko irakasle eta ingenieritza industrialen doktoreak adierazi du komunitate energetiko batek benetan bidezkoa den trantsizio energetiko baten parte izateko energia berriztagarria sortzez aparte beste hainbat esparru ere landu beharko lituzkela. Baina une honetan benetan behar duguna da toki bakoitzerako aproposenak diranak zehaztu eta hortik planteamendu on bategaz abiazita benetan energia berriztagarri hauek erabiltzen hastea, ez? Baina haratago baita ere energiaren aurreztea funtseskoa da eta hau bereziki ikus daitegun gure bizitzako elementu guztietan, baina bai garraioan ikuste nahiko elementu klabea dela gaur egun. Gero eta gehiago kontsumitzen da garraioan alorrean eta orduan hortze aldaketa garrantzitsuak behar ditugu eta ez bakarrik autoen teknologia aldatzea, baizik eta zela mugitzen garen leku batetik bestera hori baita ere planteatzea, ez? Eta garraio partekatua, garraio publikoa eta guzti hori gehiago harik eta gehien bermatzea. Zentzu honetan hainbat dira kezkatuta agertu direnak herritarrek energia kontsumitzeko duten ohitura dela eta. Jendea kontsumitzen duela asko orain. Hori problema bat dela zen kontsumizioak energia behar duzu produzitzeko erosten duzuna. Eta gerozta gehiago ere badira jende gehiago, umeak sortzen dira eta hori guzia dena hunditzen da azken finean. Hori hala adierazi du gutxiago kontsumitu beharko litzatekeela eta herritar bakoitzak bere energia sortu beharko lukeela.
diseinu desperadera da. DDT banaketak argitaletxeak iaz kaleratutako Izar Beltza Deneoa liburuaren aurkezpen berezia prestatu du kolektiboak. Gune autogestionatuaren historiari errepasoa egiten dio Ando Fernandez Azkaraik idatzitako lanak. Bertan sortutako punk taldeak gogora ekarriz. Eta hain zuzen, talde horietako zenbait elkartu eta egun osoko egitaraua prestatu du DDTek larun bat honetan hilaren 21. Izar Beltze Atenea oso berezi izan zen hemen Bilbon, eta batez ere kulturaz komertziala mugitzen diren taldeekin eta hori ez. Eta orduan pentsatu genuen egitea zerbait potentea eta handia eta jendea berriro biltzeko aitzaki bat. Eta orduan pentsatu genuen Izar Beltz liburu hau aurkeztea eta Izar Beltzeko Ateneo jende guzti hori berriro biltzea. Eta liburu aurkezpen eta gero, 10 bat talde lotu dira berriro, aspaldia jotzen ez duten taldeak, eta orduan izango da oso aurkezpen berezi bat. Izango dira 2 eszenatoki, eta 15 minutu talde bat, beste 15 bestea, eta izango da pan, eta Izar Beltz moduan. Lurrean, ekipo de voces bat, jarri, horrela ziren kontzertuak, eta horri berriro biziko dugu. Orduan, emozioak eta hori egongo dira hor pilpilean. Sondikan kokatuta dagoen Astika herrian ospatuko da aurkezpen jaialdia, eta Izar Beltz Ateneoa bezala, ideien trukerako, hausnarketarako eta eztabaidarako gunea izan nahi du ekitaldiak. Astika herriak Izar Beltzen egiteko erarekin bat datorrela iritzita erabaki dute antolatzaileek ospatzea. Ez da kasualitate bat Astika herrian egitea, ez? Astika herria leku aske bat da, okupatua, eta hori ere mantendu behar genuen. Gainera uste du jende asko etorriko dela, eta orduan behar genuen ere espazio handi bat, eta gainera Astikako politikarekin Izar Beltz bat dator, orduan oso kompatibleak dira. Jende hartu du como, ostras, benetan, izan da como harridura bat, eta venga, egingo dugu hau eta berpiztuko dugu. Ez genuen ikusten Bilboko gaur egungo talde bat ekartzea Izar Beltzen jai baterako, ez? Raskatu behar genuen eta berriro hor barruan gordeta dauden sentimendu horiek berriro berpiztu eta oso flipante izan da, gehienak izan digute baietz. Urteotan banaturik eta jarduerarik gabe egondako taldeak bildu ditut DDTek egun horretarako, eta hain zuzen, taldeen prestutasuna goraipatu du antolatzaileak. Berezia ere, haien erantzuna ez, danok emozio pila bat, baina benetan, esango diot, deituko diot honi, horri ez dakizer, eta hando gu animatzen gara, benetan. Eta igual hori, dira taldeak igual 7-8 urte ikusi barik elkar, eta jendea etorriko da kanpotik kontzertu hau ematera, eta suposatzen dut, aste honetan izango direla ensaio guztiak, bat edo 2 ensaio, eta jotzera. Eta horrek emango dira bere sarman, ez? Eskazak ezagutzen ditudan rapero MC, haien rimetan eztabaidatzen White supremazionamen eronek botatako eskarmentua, baliteke sortzea bat da impactua, notol guaitea paperak eman dituzun noizbait, ea zure kulturaz mozorratu alden norbait, familia itxasoan izan den sakarkerain, huskeriak bota baino Rosaliako single gehienetan Anemenka ibilomen da kultur lapurretan Lapurrak estu ikusten bere krimen bizioa Bizimodu bihurtu du kultura apropiazioa Feminismo txuri, hegemonikoa Ez eguzu gutaz barrezka ari zarala Huelbakoen marginazio automatikoa Jakin guaitirzekin beteko dut lapikoa Pray for Paris eta Barcelona dako denen ahon Siriarekiko papesa ez dut ikusten inon Notre Dame zutara, eurocentrismo rautzak post Tirutza duzue, artez kamuflatuta lor Baina zer da artea, Eurovision showaren zalea Segi sustatzen armenta bomben ekoizleak Segi Instagramen zetan gana moduko artistoi Zuretako madrileño Zara kolono kabroi
lotutako dibertsitatea, gazte mugimendu ez duten sarrera atea, bat batean atea itxi du errealitateak, lanketaren novela ez da kasualitatea, esarak dio gezurrak hankamotzak ditu, tanik baino hobetori jakingo duzuzuk, itxurakeria zure txapita antifasista, eskutuan deitzean la txinita, gelista, fantasia sexualetan dagoen txinita, neska laguna izatea nahi duzun neska polita, txina txinita txina, karatean onena, mierda kutreak salten, txinoan dagoena, ederregia dena, txinita izateko, hemengo izango dena, euskaraz mintzatzeko, baina euskaraz dut nik, poesia sortu, rapeatzeko flowa soberanduta aitortu, egin gaitezen raparen oholtzaren jabe, migratu arrazializatu, emakume, egin gaitezen raparen oholtzaren jabe, oholtzalitzake ahalduntzeko sarbide, nik entropia barrena aurkitu nuen izpia, egurra ematera bultzatu nauen azia, iraina jaiotzatik jaio nintzen irian, egia zanda inoiz itxiko ez den zauria. Eta egunero legez, solasaldiari egingo diogu eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik, Amaia Ozerin, eguerdion, ongitorri. Eta Ibon Meñika, eguerdion. COVID ziurtagiriari buruz hitz egiten hasiko gara gaurkoan, horixe baita mintzagai nagusia ez, egunotan baita ere, gaur bertan Eusko Jaurlaritzak bidali dio auzitegiei eskaera hori, COVID ziurtagiria implementatzekoa, Nafarroako gobernuak ere aurki egingo duela iragarri du. Nola ikusten duzue hause eskatzea? Ondo ikusten duzue, aldekoak izango zinateke, ala kontrakoa, zalantzak dituzue, nola ikusten duzue COVID ziurtagiriaren implementazioa, estaterako jatetxetan edota kontzertuetara sartzerako orduan? Eraginkorra izango litzateke? Nik zalantzan diak ditut egia esan. Eraginkorra, praktikan ez dut uste eraginkorra izango denik, azkenean ziurtagiri horrek ez du bermatzen sano zaudela, eta orduan edozein momentutan harrapatu dezakezu birusa eta zuk jakin gabe ekitaldi edo leku publiko batean egon eta beste pertsona batzuk kutsatu, eta bestalde horrek ere ez du bermatzen beste batek ezaituela kutsatuko ere. Orduan nire zalantzak ditut, bestalde baita ere, ekartzen dituen eragozpenak kontuan izan behar dira, bai ekitaldien antolatzaileentzako, edo baita ostalaritzan, azkenean zer tabernariak izan behar du horren zaindari eta polizia bat bezala ibili jendearen atzean, ez dauka inolako, eta gero beste ikuspuntu batetik ere, txertoak hartu ez duenak, bilatuko ditu bere moduak nolabait kontsumitzen jarraitzeko edo, ez? Nik ezagunak ditute txertatu ez direnak, eta beraik esaten dute, nik erraz daukat, terrazan gelditzen nahi, zuek eskatzen duzue kontsumizioa, eta nik berdin hartuko dut. Orduan, ez dakit, nik zalantzan diak ditut horren inguruan. Bai, gai komplexua da, eta ganera uste dut, Maiak apuntatzen dituela, zenbait elementu nahiko eztabaidagarria direnak, ez? Eta niri urtein zaidana lehenengo eta behin da, non kokatzen den gai hau, egoera hau, afrontatzeko fokoa, ez? Eta momentu honetan planteatzen ari den elementu tronkaletariko bat, bada, ez? COVID ziurtagiriak ukin dezaken noiteko jokabidea, baina iruditzen zait horrelako egoera bateri modu integrala batean erantzun beharko zitzaiola, eta eztabaida beste parametro batzuetan kokatu, ez? Iruditzen zaite azkeneko boladan batez ere moten irezen gertaera batzuei betere reparatu beharko geniokela, ez? Kontzientzazio sozialean zemotako aurrera pausoak edo zemotako inbertsioak izan diren inguruko gogoeta plantatu beharko genioke gure burari, eta horretan ikusi ze bitarteko baliabide beharko genituzke. Iruditzen zait baitere jendarteren noiteko, ez, aktibazio eta nolaiteko, ez, ardura non eta nola kokatzen den baitere, ez, kokatu beharko genukela, eta hor badaude sektore estrategiko ugarik erantzunkizunez jokatu zen dutela azkeneko urte eta erdian, eta horiek esperientzien metatu handi bat daukatela, eta horiei gehiago entzun beharko zitzaiela. Gertukoen dauden gestio edo kudeak eta komunitario eta instituzionaletan baitere ze paper fundamentala bete beharko luketen, udal plangintza, baina ez soilik instituzio batetik eratorretakoa, baiz eta jendartearen komunitate bezala, erantzun beharreko estrategiaran
inbertitzeko. Eta gainera, iruditzen zaidana da, kontraposizioan dagoen beste elementu bada, egia da, egoera segunetan daukagun baitere aztertu beharko genukela, baina ez dura bapele laguntzen, agintari askok daukaten noiteko jokabidea, triunfalismotik, alarmismora, egun batetik bestera pasatzen dugulako. Eta ez dut uste ez bata, ez bestea denik, Eta iruditzen zait, horrelako testu inguru batean eta horrelako elikatze baten baitan, horrelako komplexu izan diteken elementu bat txertatzeak eta gainera judizializatzeak, lan sozial bat egin gabe, eztabaida bat egin gabe, uste dut ez diola inongo mesedik egiten gaur eguneko egoerari aurre egiteko. Eta gainera iruditzen zaidana da, hor badagoela bestelako elementu bat, zoritzarrez herri hau zatitu egoteren ondorioz eta estatu ezberdinen pean egoten ondorioz, Ipar Euskal Herrian eztabaida bizi-bizia dago gai honen kontura. Estatu frantziarrak aspalditik, orain dela hilabete batzutatik, ezarria duelako mekanismoa. Ni udan Ipar Euskal Herrian nintzen. Eta gainera, leku ezberdintara jokatzeko baitere eskaera hori egiten zuten. Orduan, iruditzen zaidana baitere da, hor dauden zenbait eztabaida baitere arreta jarri beharko geniokela. Eta ez dakit, niri nahiko deigarra iruditzen zaidana da, adibidez, COVID-aren ondorio zemon direzen nahi bat esarpen, gaur egun zemotako eragina dukien. Orain dela aste bat, egun batzuk ikusi dugu, Larraineko gainean, oraindik orain muga itxia dagoelaren protestara bat egin dute, bertokoek, siberukoak eta erronkari zareitzuko kideek. Gaur egun daude elementu asko esartzen direla eta ez diotenak momentuari igual erantzuten eta gainera bere horretan mantentzeko jokaera bat dagoela. Niri iruditzen zaidat benetan bestelako foko batzutatik abiatu beharko nukela eztabaida. Eta gai honek ikuste dut ez diola inongo mesedik egiten, Amaiak apuntatzen dituen ildotik bai, eta gainera judizializazioaren bitartez ez dugu gure burua osasuntsuago egingo. Hori argi dau. Eta horrelako mekanismoak, kontrolerako mekanismoak eta barrak daukaten zirrikitua zaratau, ez dituzkete benetan gure aurrera aurre egiteko, estrategiaren egiteko ardaztea burutu beharko. Eta iruditzen zait ez diola inongo mesedik egiten. Aipatu duzunez Ipar Euskal Herrian duela hilabete batzuk implementatuta dago COVID ziurtagiri hori eta ikusi da, zenolako zuloak dituen, zuk esan bezala baita ere, zuloak dituela nolabait, ez dela inolako bermerik azken finean jatetxe batean, jatetxe bateko langileak ezin baitu konprobatu, ziurtagiri horren jabea zu zarela nolabait, beraz, hortxe ere zaran... Horixe. Edo nork eraman dezake Photoshop batekin egindako agiri bat, azkenean, eta hortxe ere niri beste bi faktorek ere apurtxu bat izutzen eta arduratzen naute. Bata da, hiritarron artean zenolako egoerak sortuko diren, tirabirak egongo dira, zu txertatuta zaude, zu ez zaude txertatuta, orduan kriminalizatu behar da txertatutaz dagoena, eta gainera ere, zergatik ez da txertatu pertsona hori, eta zenolako jarrera daukan gizartearekiko eta erantzunkizuna pertsona bezala, gizaki bezala eta komunitate batean bizidan gizaki bezala, norberaren ardurak nola erantzuten dion hiritar bakoitzak horri, eta bestalde batetik ja beldurraren laino hori badaukagu berriro gainean, egun batetik bestera kopuruak igotzen direla komunikatzen da, eta ja jendea berriro beldurtuta dago. Agureak beldurtuta, ez nazaterako, zer gertatuko da Gabonetan, berriro familia ezin da bildu, hau eta bestea, eta ekintza publikoak orain kulturarloan adibidez ematen zala berriro berreskuratzen zirela ja apurka-apurka foroak. Jendeak berriro bere eguneroko bizimoduari ekin nahi diola eta berriro harreman sozialak eta kulturalak eta berriro sustatu, eta atzera pausu bat emango dugu berriro ere. Orduan, horren inguruan nik horrek eskatzen nau pila bat. Batez ere nola komunikatzen ari den, orain artekoa eta hemendik aurrera ere gertatuko den, izan ere jakina da pandemia ez dela desagertuko, horrekin bizitzen ikasi beharko dugula eta beraz zer gertatuko da auzitegiak erabakitzen baldin badu COVID ziurtagiri hori ezartzea, noiz arte geldituko da gurean? Noiz arte eta nola aplikatuko da, aplikazio horretan noren baitan geratzen da erantzunkizuna, lehen Amaiak aipatu du, baina
azkenean honek bultzatzen du baitere zelatali lanak egitera. Hainbat eta hainbat langileri, beste pertsona batzuei egin beharrekoa. Nork erabaki du hori, eta nork erabakitzen du baina termino horietan jokatu behar dela pandemiari aurre egiteko mekanismo gisa. Ze eztabaida soziala dago horren gainean. Direla neurri batzuek gainera beste Europa mailako beste errelde batzuen baitere aplikatu izan direnak. Eztabaida hori baitere ez da emon, ez da bultzatu ez da ere beste leku batzuetan emondanak. Ez dakizkigu baitere zeintzuk direzen beste herrialdetan eduki dituzten evoluzioak, egon direzen reakzio sozialak. Horren gainean zemotako eztabaidak emon izan direzen. Eta horretaz haratao, gaur da eguna, egun bat bestera, ia denbora oso gitxian, jada, aplikatzeko moduan egon gaitezke denbora oso labur batean. Niri zaitu iruditzen bapere arduratsua denik horrelako jokabi bat egitea, nik uste dut gainera honek sortzen duen eztabaida gainera area antzuago bihurtzeko arriskua daukola, eta gainera benetan fokoa beste eremu batzutan uste kokatu beharko genukela. Oraindik orain badago txertaketaren inguruko kanpaina sozializazio lan bat egiteko beharra, oraindik orain badaude bestelako esparru batzu baitere zaindu eta erdigunen jartzeren beharra, oraindik orain badaude sektore estrategiko batzuek lehen lerroan egon direzenekiko behar izan material ugari dituztenak kubritu gabeak eta murrizteren klabetan kokatu ari ditugula politika ugari, oraindik orain ditugu esparru asko landu gabeak horrelako gai hain labankor baten aurrean oso harineketan ibilteko eta gainera neurri nik uste dut oso jarrera kontrol eta errepresiboaren ikuspegitik egina. Hau da, betetzen ez baduzu orduen zuzede txartu egiten. Eta egoera horren aurrean ez gaude eta tratatzen ari gaituzte zentzu batean modu oso infantil batean. Eta horri nik uste dut sozialki ez dela baperan uragarria. Gai honen gainean adituen ahotsa ere bildu nahi izan dugu eta duela gutxi gaurko magazinean izan dugu Izortze Santin, zientzialaria, eta hause da honen gainean esan duena. Azken finean hormai gainean 3 gauza aipatu nahiko nituzke. Lehenengoa da, fijatzen baldin bagara momentu honetan kutsatze gehienak umeetan ematen ari direla, ez? Eta umeek ez dute COVID ziurtagiririk edukiko, baina ez dute ere parte hartuko gaueko aisialdi horretan, ez? Beraz, horretan ez du inolako inpakturik edukiko. Bestalde, kontutan eduki behar dugu, momentu honetan populazio helduaren 80% baino gehiago ere txertatuta dagola, eta beraz COVID ziurtagiria eskuragarri daukala. Orduan hor aldaketa askorik ez da egongo arlo horretan esan dezagun. Eta gero badago beste gauza bat, 3. gauza bat, niretzako garrantzitsuena izan daitekena, eta da, jakin badakigula txerto hauek ez direla esterilizanteak. Zer esan nahi du horrek? Gu txertatuta gaude, ez dugu COVID-19 larria garatuko, baina horrek ez du esan nahi ez dugunik virusa transmititzen, ez? Hortxe barne bilduta, boro bilduta, Izortze Santin zientzialariak esandakoak, ez dakit zeo zer gehiago gaineratu nahi duzuen, ala hurrengo gaira salto egin nahi duzuen. Hurrengora egingo dugu salto, beraz, eta gaiz beste egingo dugu guztiz. Izan ere, teknologiak eta batez ere sare sozialek eta internetek orokorrean, nerabezaroan duen ondorioei buruz hitz egingo dugu. UNICEFek duela gutxi, aste honetan bertan kaleratutako txosten baten harira, eta ondorioak nahiko kezkagarriak direla esan daiteke, ez? 3 nerabetatik batek internet eta sare sozialak modu problematikoan erabiltzen dituela zehazten du txosten honek, baita ere beldurtzekoak dira, jazarpen sexualaren datuak, izan ere inkestatuen 40% baino gehiagok diote noizbait eduki erotikoa edo sexuala duten mezuak jaso dituztela, beraz gai hau mai gaineratzeko aproposa da UNICEFek ateratuen txosten hau, lehenik eta behin zein diagnosi egiten duzue egoeraren gainean, zaila da, gai konplexua da, hause baita ere, baina Amaia, zurekin hasteko? Bueno, azteko nik uste dut arazo estrukturala da, hezkuntza da behar dana, baina ez bakarrik nerabeei begira, baizik eta helduei begira ere. Nerabeak hasi dira teknologiarekin bat eta digitalizazioarekin bat, helduei harrapatu zaigu ja nolabait nagusi, eta orduan moldatu eta ikasi behar izan dugu bidean, baina gizarte moduan asko dago ikasteko oraindik eta heziketa eta sentsibilizazioa da behar dena. Ez dugu ezer egiten familia barruan gailuak edo sareak erabiltzea debekatzearekin,
kasu batzuetan gertatzen dela, baina gazteek erabiliko dute, nahi eta nahi ez, gainera beraiek ez dute ulertzen gaur egun gizartea sare horiek gabe, orduan hori oso zaila da kudeatzea familia barruan, baina debekuak ez du ezertarako balio bez. Behar duguna da, erabiltzen ikastea eta sentsibilizatzea eta gizarte moduan horren gainean ardura hartzea. Ez dagokio bakarrik gainera ikastetxeari edo hezkuntza egiturari, baizik eta familia barruan hasi behar da lan hori, ez? Eta hori da, niretzako hortxe dago muina. Ba, erabat adoz, eta ganera argi dagoena da, ez? Azkeneko hamarkadetan sistemaren egiturazko hainbat eta hainbat elementu askartu dira pilo bat, tartean garapen teknologikoak. Eta zelan bait, gaur egun nerabeak direnak, garapen teknologiko horren, edo lehen, edo bigarren belaunaldia direla, beraz, natiboa direla, ez? Propioki berekin jaio izan dateko elementu bat da. Eta maila batean, horrek ezinezkoa daukaguna da, ulertzea ez, bereien bizitetatik kanpo dagoen edo kanporatu alden elementu bat denik, evidente den moduan, bereien bizitzan guztiz txertatua dagoelako, ez? Heziketaren ikuspegitik edo sozialki, eta baitere lan ikuspegitik baitere etorkizunean. Horrekin, estrategia bat eraiki behar dugu, jendarte moduan esateko nola horreri aurre egin, ez? Eta nik justo amaiak aipatuen hildoti baitere azpimarra egitea baino ez dagokit, porque justo horreri niokeni baitere apurtxu eta atentzioa edo, ez? Eta dala, askotan baitere daukagulako joera hezkuntza arautuak daukon paperaz gogoetatzea, eta evidentemente ardaz tronkal bat izango da estrategia horren eraikuntzan, baina ezinezkoa da horren bakarra izatea, eta heziketa modu integralo batean kokatu beharko genuke, eta hasita baitere, hain gertuko edo bererekin bizi edo bererekin jaio ez garen belaunaldiek baitere, ze paper bete beharko genuken, ze heziketa maila eukin beharko genuken, eta nola gure bizi moduan modu orekatu batean elkar bizitza bat egiteko edo garatzeko, erabiltzeko bide bat egin beharko genuken. Eta horren arabera baitere, zelan bait, belaunaldi arteko baiteko elkarreziketa baitere sustatzea. Eta uste dut, hor daukagula momentu honetan defizite gandiena, eta seguramente estrategia horretan azpimarra edo foko gehiena jarri beharko genukena, ez? Badaudelako jendarteko eremu eta sektore edo belaunaldi askok, horrekin baitere erabiltzen dugunak eta ez dugunak ez dago gogoetatzen benetan gure erabilera egokia badan eta eredugarria badan, ez? Nahiz eta gure behar izanak agian bete, ez? Baina hori baitere uste dut, oraindik ez daukagura bizi hori edo kultura hori, ez? Horren inguruko hausnarketa sozialago bat edo egiteko. Eta iruditzen zait hor daukagula elementu nagusiena. Eta hortaz, hezkuntza arautuak eukin beharko luken papera zaratago, heziketa bai, baina sozialki baitere daukagun heziketa propioz baitere gogoatu beharko genukela eta horretan bideak egin. Heziketaz hitz egiten dugunean, zehazki zertaz ari gara gai honekiko? Zeintzuk izango lirateke lan lerro nagusiak edo erabilera eraginko egokiaz hitz egiten dugunean, zertaz ari gara zehazki? Arau edo oinarri amankomun bat jarri eta irakatsi eta erakutsi nola jardun modu orekatu eta sano batean, ez? Adibidez, nik nerabea daukatetxean. Eta esan dakoa, beraientzako digitala da, beraien bizitzako beste alor bat. Ez da banatzen digitala eta analogikoa, dana batera doa. Eta guraso askok egiten dutena, adibidez, bada, etxean ja eredu txarra izan. Telefonoarekin jatorduetan, seme alaben irudiak sare sozialetan publikoki partekatzen, adibidez, osea, debekatu egiten diegu gaztei jardun batzuk izatea eta helduok gara hori egiten dugunok, ez? Beste pertsona baten irudia baimenik gabe eta inolako bigarren buelta bat eman gabe, pentsatu gabe irudi horiek partekatzen, ez dakizula non bukatuko duten ere, ez? Baina gero gazteari esaten kontuz ere egiten duzun, kontuz norekin hitz egiten duzun sarean, kontuz nori bidaltzen dizkiozun argazkiak. Horrelako jardunak, ez? Orduan, izan beharko genuke nolabaiteko heziketa bat. Erakutsi lehenengo zer gerta daitekeen, zeintzuk arrisku dauden eta horren ondorioz zelan jardun baita ere.
eta konsiente izan arrisku hori ez, eta aurrera eraman nolabaiteko neurri batzuk hartzea. Ez dakigu, normalean jarduten, gure eguneroko jardueran sare sozialetan eta plataformetan eta bar, ez gara konsiente izan dezakeen eraginaz. Eta hortik datoz gero arazoak, ez? Bai, erronka handia aurretik, gaiz aldatuko dugu, eta hezkuntzaz hitz egiten ari garela, komentatuko dugu baita ere, irakasleak doluan eta heriotzaren pedagogian formatzeko basinak eta sinadura bilketa hasi duela, Aloa Martinez, irakasle eta psikopedagogak. Entzungo dugu lehenik eta behin bere hitzak eta geroxeago komentatuko dugu. Aurrek guk baino askoz naturalizatuago daukate bai heriotza eta baita dolua ere, ez? Orduan, lortu beharko litzatekena nire ustetan da naturaltasun hori ez galtzen, ez? Azken batean helduok egin behar dugu gaur egun lan hori, baino dituzten tresnak beraientzat erreferentziazkoak diren helduek dituztenak dira, ez? Horregatik, nire proposamenean ere helduon formakuntza dago, ezta? Guk naturalizatzen baldin badugu eta naturaltasun hori mantentzen baldin badiegu aurrei, erramintak izango dituztelako. Dolua, heriotza, naturaltasunez hartzea, hori sedagakoa, baina ez da makala, ez? Preste egoteko, ez da makala helburu hori, ez? Azken finean gure gizartean tristura sartzen da gehien bat esango nuke, ez dakit nola ikusten duzu ezuek egoera. Umeek esaten zuenen Aroak naturaltasunez hartzen dutela adinekoek baino. Bai, argi dagoena da, kulturalki gai tabu bat da, ez? Orokorrean, jendartean. Eta beraz, gai hau ez dago gure egunotasunean, ez dugu lantzen, eta horrek maila batean jartzen duena da, norberaren eremu pribatu edo gertuko nian baino ez, eta batez ere emoten da edo landu egiten da egin handi batean jada, heriotza baten ondorengo, posterioriko eskenatoki edo egoera batean, horrek maila batean jada jartzen gaitu zelako ikuspegitik baitere begiratzen ditugu horrelako gaiak, ez? Ni gainera esango nuke, eta, eskertzen direz horrelako iniziatibak, batez ere, lehen joan garen hildotik, agenda sozialan zen gaiek hartu beharko luketen zentralidadea, eta seguramente lehen digitalizazioaren elementu guzti horiek igual, gero eta gehiago hartuko dute zentralidade nagusi bat, ez da baida sozialen esan dezagun, eta horrelakoek baitera hartu beharko lukete. Nik esango nuke gainera, seguramente inkluso atzera pausuak emon izan ditugula, bide horretan, Euskal Herrian ohikoa izan da, baserri munduan adibidez, baserriko norbait heldu bat hiltzen zanean, oearen bueltan famili guztia biltzea, baita umeak ere, eta gaur da egune igual, daukagun joera gailentzen dela gehiago urruntzea, ez ikusterena, edo inkluso eufemismoak baliatzea, joan da, ez afrontatzea benetan gaiak ekartzen dituen noeteko bondoneorako guztiak, eta independentemente bakotzak zelako sinismena daukozun edo ikuspegi religioso batetatik zan begiratzen datzonen aratau, egia dela horrelako gaiak baina batean eukin beharko luketela zentralidade gehiago. Nik ume txikia daukoaz eta gure ume nagusienak galdetzen du, jada, heriotzaz. Eta, klaro, horren aurrean nik baitere ikusten duana da guk baitere baliabide falta ditugula, eta gure buruekiko baitere ziurtasun ezak ditugula, eta horrek maila baten ekartzen duena da kulturalki edo formakuntza ikuspegitik edo zu baitere zel motutako lanketa daukazu gaiarekiko, eta beraz, ze transmisio edo zelkresta egiten duzun zure etxean, eta horre maila batean jartzen gaitu benetan daukagun egoeraren noiteko neurrian, eta horreri erantzun beharrak eta horrelako iniziatibek ustot asko laguntzen dutela gaia hitz egitea enazteko. Bai, azkenean hori galbai soziala pasatzen diogu gaiari, eta hori aurrek naturaltasunez hartzen duten gai hori, azkenean kuriosoa da gainera zelan heltzen diogun helduok. Osea, jaiotzen gara noizbait hiltzeko, hemen daukagun ziurtasun bakarra jaiotzen garenean da noizbait hil egingo garela, eta gero nola kudeatzen dugun gai hori, kuriosoa da eta oso paradogikoa. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Amaio Zerin eta Ibon Meñik, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik, plazer bat. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin. Orain arte.
Etxera iristen zen eta beti zegoen zerbait gaizki. Gaixotzen zaitu. Makillatuta ateratzen nintzen eta etxera bidaltzen ninduen. 40 urtez eutsi nion, familiagatik, orain bizitzeko garaia da. Eta zuk, ikusten duzu? Emakunde, Eusko Jaurlaritza, berdintasuna, justizia eta gizarte politikak. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz euskaltelera, hilean €19 bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari 3 hilabetez. Black Friday euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte. Igande modura, TikTok modura, familia modura, edo at home modura, gozari modura, zun modura, gourmet modura, edo bloom modura. Jarri zure bakea, zure modura. Venga, agur. Fijatu altzea, komuneko mogeta horrien. Oi bai, haze wifi